komunitatea bintzat eman dieu, saiatu gara ematen testigantzoekin, eta espero deu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Nika Oltra, Valentziako gobernuko presidente ordeak dimisioa eman du. Valentziako gobernuko presidente kargua eta parlamentuko eserlekua utzi ditu bere senarrak administrazioaren zaintzapean zegoen adintzikiko bati egindako sexu abusuak ezkutatu izana egotzita auzipetu egin dutelako. Unkituta iragarri du dimisioa eman duela, baina azpimarratu du burua goian eta aginak zorroztuta doala, errugabea delako. Horrez gain, Oltrak azaldu du ez duela inor naik hau guztia konpromis gobernutik botatzeko erabiltzerik, eta horregatik erabaki duela dimisioa ematea. Arratsaldeon guztioi, nazioartea alde batera utzita, Nafarroan bihartik aurrerako iragarri duten euriaren zain egoera hobetzen ari da. Orokorrean, joan den astetik izaten ari diren zuten fronte nagusitako bi egonkortzeko bidean direla adierazi dute, suhiltzaileen lanari esker. Atzo iluntzerako egonkortuta zuten Errenigan piztu zena eta gaur goizean baieztatu dute Galipentzun eta San Martin Untz arriskuan jarri dituena ere itzali dutela. Beste hainbat piztuta daude oraindik eta ustez, itzalita daudenan zuteak ere etengabe zaindu beharko dituztela adierazi dute, berriz piztu ez daitezen. Suhiltzaileak batez ere Galipentzun ari dira arreta jartzen. Nafarroako barne kontseilari Javier Remirezek gaur goizean adierazi duenez, prentsaurrekoa egin du egoeraren berri emateko eta zuten egoera atzo eta asteburuan baino hobea izan arren zuhurtzia eskatu du. Goizean zona zero gune deituriko Obanos herrian bilera izan dute inguruko alkateek Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakariarekin. Batzarraren osteko agerraldian Nafarroako presidenteak adierazi duenez, zutek kaltetutako eremuak berreskuratzeko lan egingo dute eta udalen eskutik egingo dute gainera. Tenemos que trabajar desde ya en la recuperación y lo vamos a hacer de la mano de los ayuntamientos. En unos días, primero la cosa se tiene que tranquilizar porque todavía estamos afrontando el incendio, convocaremos a alcaldes y alcaldesas para empezar a trabajar en lo que tiene que ver con recuperación. También, por último, pedir, yo sé que hay en muchos municipios que van a empezar ahora fiestas, las hogueras de San Juan, yo creo que no es el momento. Dadas las circunstancias, de cómo estamos con los incendios, de cómo estamos con el tiempo, creo que evitar en la medida de lo posible pues todo lo que tiene que ver con fuegos artificiales o las hogueras de San Juan, creo que es lo prudente y por lo tanto esa llamada a la prudencia. Txibitek gomendatu du San Joan eguneko zuteak saihestea baita zuziriak ere. Bada Iruñeko udalak aurtengo San Juan jauak galaraztea erabaki du. Aipatu legez, kontrolpean hartu dituzten Nafarroan, Erreniegako eta Galipentzuko zuteak, bigarren horren sarreran izan da Udane Herreo lankidea. Une honetan Nafarroan beroa, haizea eta lehorra dugu ingurua, kiskalita ikusi daiteke eta aurreko egunen ondoriotzat irudiak tristeak benetan kiskalita eta basoak beltz ikusi ditzakegu. Une honetan Galipentzu herriaren sarreran aurkitzen gara, poliziak errepidea moztu du eta ezinezkoa da bertaraino iristea. Herritarrak kanpoan pasa behar izan dute gaua eta inguruko herrietako ezagunen etxetan pasa dute gaua eta aukera hori ez dutenek inguruko herrietako kiroldegietan egon behar izan dira. Javier Remirez, Nafarroako presidente ordeak adierazi du gaurko eguna aurrekoak baino hobe izaten ari direla. Egonkortze fasean daude, une honetan ez dago su fokurik edo zurik piztuta Nafarroan, baina esan bezala kezka puntu nagusiak dira hemen atzean dugun Galipentzu herriko inguru alde hau eta Errenega ingurua. Esan bezala zurik ez da une honetan, baina eguraldi beroa dugu eta gaurko egunean zer suhiltzaileek adierazi dute lan gogorra izango dutela aurretik. Une honetan entzun ditzakegu atzekaldean hegazkinak ingurua ureztatzen, 10 bat helikoptero ere begiratzen ingurua, dena ondo dagoen begiratzen eta Nafarroako gobernuak zuhurtzia eskatu du.
Esan bezala, Gelipentzu herria une honetan ustuta dago, bertako herritarrek kanpoan pasa dute gaua eta horietako batekin topo egin dugu, bertako ostalari batekin topo egin dugu eta esan digute benetan gogorra izaten ari dela eta benetan sufritzen ari direla, une honetan kanpoan direla eta bertan zeuden turistak ere kanporatu egin behar izan dituzela eta bertako inguruetan kokatu, une honetan ustuta baita gorria. En ese momento dices, bueno, es como una cosa, dices, ¿cómo no está yendo esto, no? Y entonces no eres consciente de que lo que puede llegar a pasar. Entonces ayer cuando veíamos el fuego encima, entonces dices, pero ¿qué es esto, no? Es la locura. De escoger qué voy a coger, pues si no, si voy a estar dentro de un rato, ¿no? Y de repente ves que se te viene la vida encima, ¿no? Es verdad que ayer, no sé si estabais alguno por aquí, pero era un infierno. O sea, lo que veíamos era el infierno ante tus ojos, ¿no? Porque hemos visto otros fuegos, pero lo de ayer era impresionante. En la carretera general que va de Sangüesa a Tafalla, en el cruce justo de Gallipienzo, pues no sabemos nada. Continuamos a la espera de saber cómo proceder. Hombre, esta mañana hemos podido comprobar que el pueblo está bien, nos hemos ido desde la zona de Cáseda, hay una parte que se ve bastante bien el pueblo, tanto la parte norte como la parte sur. Con prismáticos hemos podido comprobar que todo está bien, que el fuego se mantuvo alejado en todo momento del pueblo, pero por lo menos es lo único que sabemos. Gainera, udanea, zein da urrengo orduetako aurrerapena? Eguraldiak bihartik aurrera lagunduko duela adierazi dute, iragarri dutenez datozen orduetan bero egingo du, baina arratsalde gau partetik aurrera ekaitzak eta euria iragarri dituzte eta hori hala suak berriro pizteko aukera hori ez legoke edo horrelako susmoa da behintzat eta hori hala testuinguru honetan Javier Remirez Nafarroako gobernuko presidente ordeak adierazi du datozen orduetan hoberantz egingo duela egoera honek eta bestalde adierazi du datozen egunak ikusita San Juan suak ez direla bateragarriak eta horrekin batera makina bidezko uzta bilketa ere ez dela bateragarri. Bestelakoan, Eusko Jaurlaritzak onartu du familiei 3 urtean umeko 7.200 euro emango dizkien plana. Erronka demografikorako 2030 euskal estrategiak biltzen ditu neurri horiek. Beste hainbat neurri biltzen ditu ere, adingabentzako maileguak besteak beste. Jonan Fernandez, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako 2030 agendako idazkari nagusia. 36 ekimen biltzen ditu, helburu bera dutenak ekosistema bat eratzea susperraldi demografikorako baldintza egokiekin. Estrategia jarduera esparruek 5 ardatz nagusi jorratzen dituzte. Gazten emantzipazioa, familiak eratzea, zahartze osasungarria, migranten gizarteratzea eta landa balioa handitzea. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoatik mugitu gabe, baina hezkuntzaz, lakoak gaur onartu ditu itunpekoen ikasgelak osatzeko ratioak jaistea datorren ikasletik aurrera. Bada itunpeko ikastetxeetan gela osatzeko beharrezkoa den ikasle kopurua murriztuko dute hurrengo ikasturtetik aurrera. Jokin Bildarratz, Jaurlaritzako hezkuntza sailburua. Jartzen ari garen baldintzak gure ustetan ezin hobeak dira, ulertzen degulako zein egoera da guazen, baino baita ere, ez hori bakarrik, nahi degulako gure hezkuntza sistema baita ere erreferente bat izatea, kalitatezkoa izatea, baita ere ekitatez, berdintasunez landuko duena, baino baita ere nolabait bikaintasuna erreferente bezala edukiko duena. Osakidetzaren desegitea eta lehen arretak duen egoera kezkagarria da. Hori salatu nahi dute Satse, ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuek datorren iganderako, hilaren 23-erako deitu duten manifestazioan. Bart ordea zagarduik inbertsioak eta profil profesional berriak iragarri ditu lehen arreta indartzeko. Aurreko hitzaldian lehen arretako estrategia ezagutzen duzuena burutzeaz eta martxan ditugun hainbat ekintza zein inbertsio aipatu nituen. Perfil profesional berriak garatzeari buruz hitz egin nuen. Ez dugu bilatzen inor ordezkatzea. Guztiak dira beharrezkoak eta osagarriak haien artean.
Lehen arreta bermatuta dagoelarik gertukoa eta kalitatezkoa izaten jarraituko duela, hori baita gure estrategiaren funtsa. Zentro berriak egiteaz gain edota eraikinak handitzeaz gain, ia 5 milioi euro inbertituko ditugu aurten osasun zentroen irisgarritasuna hobetzeko. Lakoko albisteen bueltakoekin bukatzeko, torturaren biktimei laguntzeko nazioarteko eguna baliatuta Eusko Jaurlaritzak praktika iraingarri hori arbuiatzeko aitorpen bat adostu du Gobernu Kontseiluan eta biktimei laguntzeko eta aitortzeko borondatea adierazi du. Tortura bereziki iraingarria da, eta gizakiaren duintasunaren aurka egiten du. Torturaren praktika sistematikoa eta orokorra gizateriaren aurkako krimena da. Nazioarteko komunitateak espresuki gaitzetsi du praktika hori, akordio, adierazpen, ebazpen eta tresna ugariren bitartez. Torturaren biktimei laguntzeko nazioarteko eguna dela eta Eusko Jaurlaritzak bat egiten du aipamen honekin eta aldi berean berretsi egiten du torturaren aurkako kondena. 2 urte igaro dira Gasteizko tranbia Salburua auzora eramateko lanak hasi zirenetik eta azken txanpan dira obrak. Eta azpiegiturez, Zezen plaza laster botako duela adierazi zuen Eibarko udalak duela 2 aste. Libre geratuko diren 5.000 metro kuadroen inguruan berdegune bat jarriko zutela iragarri zuen erakundeak, ohar baten bidez. Deigarria iruditu zitzaion askori erabakia. Beste alderdiak gobernatzen baitu udala, eta alderdi horretako idazkari nagusia Eneko Andueza baita zezenketak jendaurrean defendatzen dituzten politikari banaketako bat Euskal Herrian. Baina udalak atzera egin du azken egunotan eta jarrera aldatu du. Gipuzkoako hitzari esan dionez, azaldu dutenez planean ez dago Zezen plaza botatzea. Berdegunea egiteko asmoa dagoela bai, baina horrek ez duela esan nahi, Zezen plaza nahita ez bota behar dela. Bestalde, Madrilek legealdi honetarako hitzeman duen etxebizitza legeaz eta horrek dituen zirrikitu, muga eta blokeo egoerari buruz gurean hitz egin du Andrea Bartolo, Aset etxebizitza sindikatuko kideak. Orokorrean irizpideak utzik deklaratzeko etxe bat dira oso malgua eta trampatiak. Elaren arabera, gainera datu ofizialak erabili dituzte, eta haiek esaten dute, behintzat 8.000 etxebizitza utz dauzela. Beste datu batzuk oso inpatante direla, esatia, Euskal Herrian, ia etxebizitzaen 110 utzit dagoela. Hau da, utzik ulertuta, abandonatuta edo bigarren etxebizitza. Ikusten dugu, olako etxebizitzaren arrazoen erdian, 110 utzik izatea. Nafarroara bueltatuz gaur goizean Enrique Maia alkateak eta Maria García Barbereta kultura eta berritasuneko zinegotzi ordezkariak 2022ko San Ferminen jaitako egitaraua aurkeztu dute. Creemos que es un programa variado, un programa para todas las edades y que mantiene buena parte de la agenda sanferminera de años precedentes, aunque incorpora algunas novedades para mejorar la oferta de la ciudad para ocio y disfrute. De todas formas, todos sabemos que más allá del programa, lo que realmente hace que estas fiestas sean tan especiales, cómo se viven esos actos, cómo los vivimos los pamploneses y las pamplonesas. Y este año nos toca vivirlos, disfrutarlos por 3. Ekonomia arloan berriz, Labek salatu du Confebask
Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusian etxeko langileen negoziazio kolektiborako eskubidea urratzeagatik. Ekainaren 9an Confebaskek ukatu zuen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako etxeko langileentzako lehen hitzarmen kolektiboa sortzeko lehen negoziazio maila eratzea. Bestelako kontuekin hamarkada bat baino gehiago eta gero etxeko langileen eskubideak berretsi ditu Espainiako diputatuen kongresuak. Hemendik aurrera, gainerako sektoreek dituzten lan eskubideak izateko prozesua hasiko da. Leire Gallego, ELA sindikatuko gizarte ekintza arduraduna. Dago oso notizi ona izan dela, eta ezin daukatu ezinbesteko urratsa izan dela, eta eman beharrekoa behingoz, ez? Eta, ere errekonozitu beharra dago asko tardatu dela neurri hau jartzen, ze, azkenen OITek 189. hitzarmena 2013an aprobatu zuen, eta ordutik 35 estatuk ja onartuta zeukaten hitzarmen hori, ez? Orduan, hemen, 9 urte luze behar izan dira, Estatu Espainolean hitzarmen hori onartzeko, ez? Hala ere, oraindik gauza asko falta dira eta ikusi behar da gainera orain etxeko langileen eskubideak nola erregulatzen dira. Alkontzako langileek egun bete zituzten greba mugabean hilaren 7an eta 27 kaleatzen aurkako borrokari beste norabide bat eman diote aste honetan. 3 eguneko kanpaldia hasi baitute. Enplegua suntsitzen denean, ez da langileak zapaltzeko garaia. Bidezko irtenbide bat bilatzeko garaia baizik. Eusko Jaurlaritzak gure herriaren enplegua eta etorkizuna industriala bermatuko duten industrial politikoak egin ditzan behar dugu. Horregatik, Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogun neurri eraginkorrak har ditzala, alkontzaren, enpleguaren eta etorkizunaren bermatzeko. Horregatik, ez dugu nahi auzitegi batek gure etorkizuna erabakitzea. Denbora horretan, guzti horretan, ez gara besoak gurutzatuta geratu, eta etorkizun duin baten alde borrokatzen ari gara. Maiatzean egindako 3 greba egunen arrakastaren ostean Arabako metalgintzako sindikatuek beste 4 deialdi antolatu dituzte. Oraingoan ekainaren 30an eta irailaren 21an, 22an eta 23an egingo dituzte lanuzteak. Horien helburua da, patronalarekin egin nahi dituzten negoziazioak desblokeatzea. 4 urte daramatzate sindikatuek lan hitzarmena berritzeko lanetan, eta ordea diotenez patronalak bere horretan dihardu. Metalaz eta grebez azken berri bat Gasteizko Mercedes-Benz lantegiko sindikatuek datorren asteazkeneko greba deialdiari eutsiko diote. Hitzarmen kolektiboa adosteko negoziazio mailaren 35. bileran aurrera pausurik eman ez dela iritzita. Bien bitartean zuzendaritzak ez du begi honez hartu sindikatuek grebara jo izana. Uste du ez dela koherentea ekainaren hasieran iragarritako 1.200 milioi euroko inbertsio planari zentzugabeak eta kaltegarriak diren lanuzteekin erantzutea. Eta sindikatuei egotzi die lan hitzarmenaren negoziazioak boikoteatu nahi izatea. Aldeek ez dute berriz batzartzeko hitzordurik itzi, bihar greba egingo dute 3 txandetan. Ekonomiaren eremua euskalduntzeko bidean, ekonomisten euskal elkargoak kontabilitate eta auditorioetza hiztegi terminologiko berria aurkeztu du gaur. Ainhoa Zaitua, elkargoko euskara komunitateko kidea. Urteak kontabilitate itzulpenak eta terminologia lantzen, baina orain direke pausu gehiago eman behar dira. Batzutan arauak inglesetik eta gero gaztelera aldatzen doaz, eta horrek eskatzen du gero euskaraz ere terminoak oraindik ere berriak bilatzea edo bentsat erabiltzen ditugun desberdinen artean ere konvergentzia bat, ez? Eta orduan, dauzkagun zalantza horiek argitzera dator hiztegi hau. Egin nahi dugun ekarpena ekonomisten elkargoko euskara batzordetik lan eremua euskaldun alizatea. Badakigu enpresa askok erabiltzen dutela, erakunde publiko askok ere, eta horrela proiektu honetan parte hartu izan dute agente desberdinek, eta benetan denontzako lana da, beharrezkoa den lan bat.
Nazioartean Ukrainak babesa lortu du aste honetan Europar Batasunean sartzeko herrialde hautagaiaren estatusa lortzeko. Ukraina hautagaitzak jotzearen alde egingo du Bruselak, Kiebek erreformak garrantzitsuak egingo dituelakoan, besteak beste eremu judizialean edota korrupzioaren aurkako lanean. Ane Irazabal, Berlin. Badaude bi irakurketa alde batetik buruzagiek ofizialki esan dutena, hau da, Draghi, Macronek eta Scholzek ofizialki adierazi dutena, Ukrainarekin daudela, Ukraina babesten jarraituko dutela, Ukrainari arma pisutsuak bidaltzen jarraituko dutela, eta beste alde batetik dago off the record aipatzen dena, edo azpimarratzen dena, eta da, nolabait, Rusiarekin lehenago edo beranduago hitz egiteko beharra dagoela, Putinekin Zelenskik hitz egin beharko dukeela eta negoziazio horretan zer sakrifikatzeko preste egongo litzatekeen Ukraina. Momentu Zelenskik ez du horri buruz hitz egin ere egin nahi, entzun ere egin nahi, baina egoera eta gerra luzatzen ari den heinean batez ere Donbass eremuan konkretuki ezarriz, horrek esan nahi du nolabait Ukraina asko ahultzen ari dela testuinguruan eta hor Europako potentziek izango dutela presio gaitasuna, baina hori ziurrezki datozen asteetan ikusiko dugu. Bestalde, nazioartean ere, Elisabeth Borne Frantziako lehen ministroak dimisioa aurkeztu du eta Macronek errefusatu du. Jamais l'Assemblée nationale n'a connu cette situation sur la 5e République. Cette situation constitue un risque pour notre pays au vu des défis que nous avons à affronter tant sur le plan national qu'à l'échelle internationale. Mais ce vote, nous devons le respecter et en tirer les conséquences. En tant que force centrale dans cette nouvelle Assemblée, nous devons assumer une responsabilité particulière. Nous travaillerons dès demain. Les sensibilités multiples devront être associées et les bons compromis bâtis afin d'agir au service de la France. Les Français nous appellent à nous rassembler pour le pays. Mikroireki batetik sortutako musika taldea da Zaunka. Punk, romantika, folklorika adjetiboekin identifikatuak sentitzen dira kideak. Haiekin izan da Iruñako 11. lantaldea, musikaz hitz egiteaz gain, oholtza gainean dagoen emakumeen presentziari buruz ere aritu dira. Elkarrizketa osoa 11.eus atarian duzue ikusgai. Zaunka musika talde bat da. Orain dela urte bat gutxi gora bera sortu zen taldea. Sortu zen, proposatu ziguten egakume kantolatu zuen Lizarrako gaztetxean mikroireki bat, ez mixtoa, eta animatu ginen elkarrekin abesti batzuk jotzera, eta momentu Zaunka proiektua zegoen sortuta. Hasi ginen mikroireki batetan parte hartzeko nahian, eta gero hortik aurrera, 6 hilabetetara, sortatu zitzaigun aukera kontzertu bat emateko Harrotasunaren festan, eta hor montatu genuen Zaunka proiektua horretarako. Badaukagu hor leitmotiv bat lagun batek hasi zuena esaten eta identifikatuak sentitzen gara punk romantika folklorika hitzarekin, edo adjetiboekin. Eta gara koktelera batean sartu bagina bezala, bakoitza bera marena eta bera itarena. Eta gure estiloekin, baina bai daudela hortik gauza batzuk, romantiko folklorikoak bai garela eta punkiak baita ere. Eta beste leitmotiv da mamarratxas pero buenas muchachas eta habas frescas rural styla. Bai, ondo pasatzeko musika egiten dugu, baina baita musikalki kalitatea norabait bermatuz ez, oskenean, saiatzen gara behintzat. Bai, gauzak, estilo bat definitzen gaituena, musikalki ezin dezakegu, eska egiten dugu, eska rock, eska fusiones, egiten dugu pixka denetarik, gustatzen dizkigun gauzak, maitasunetik, eta, musikalki gauza kongi eginez,
baina ez zaigu inporta ez da akatsak egitea. Osea, akatsak badakigu direla naturalen parte, ez, bai, makinak ez gara, eta baita rebindikatzen dugu askotan mediokritate hori, ez. Bai, eta nik uste ere orain gaudela momentu batean non ikertzen gabiltza pizkat ze musika estiloa egin nahi dugun, ez? Gure estilo propioa, bai, ze bidea egin nahi dugun. Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlea berriz, Jota Martina taldeko kideekin izan da azken saioan. Formatu multidisiplinala sortu nahi izan du taldeak, arteak eta musikak bat egiten duten formula ezberdinak elkarlotuz. Erreportaia osorik Nahieran eta YouTubeen duzue ikusgai. Jaio naiz bainagaz, konposatzen eta hasi ginela 2021 urte hasieran, hortik, duela urte bete terdi edo lan. Ordura arte hori, singleak kaleratzen ibili ginen soltean, momentu baten ja album bat kaleratzeko asmoa geneukan eta horra hasi ginen konposatzen ikusten. Nik ez nuke jakingo momentu honetan esaten zer dan Jota Martina. Jota Martinak edaten deu popetik, edaten deu elektronikatik, edaten deu trapetik eta edaten deu teknotik. Bai, azkenean jotan esaten dugu pop garela, apur bat popa dan hartzen duelako, eta ez garelako inonen kasilatzen, eta ez dugulako horren behar. Eta popa gara esaten dugu, eta batzutan pop elektronikoa garelako batzuk nahi dutelako elektroniko hitza sartzea, orduan, kontentar, pop elektronikoa, baina, bueno. Ondino existi duten da jendea ekona retxazo handie autotunarekiko eta retxazo handie sinteak eta ez dakiz erabiltzearekiko, existi duten da ondino hori, baina nik esango neuke asko zabaltzen ari ala musika mota hau entzuten duen jentean perfile eta hori positiboa da, lasentzu bat. Eta besterik ez uraldetik, Inez Osinagaren azken lanarekin agurtuko zaituztegu. Dena aldatzen da kantarekin. Gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean, ala Nahieran, hamaika.eus atarian. Ondo izan. Azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, mundua den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Eskuz esku aldatzen